Historia aurreraino, orain dela 20.000 urteraino joan beharko dugu Oiartzungo lehen biztanleen berri jakiteko. Hasiera batean ehiztari eta fruitu biltzaile, eta gero hartzaile eta nekazari. Gure arbasoek Aizpitarteko eta Torreseko kobetan utzitako arrastoi esker, eta eraiki zituzten hainbat eta hainbat mairu baratz eta trikuarriei esker, ezagutzen ditugu haien ohitura, sineskeriak, elikatzeko erak, lanbideak eta lanerako eta ehizarako tresnak. Goipaleolito garaian, orain dela 10, 15, 20.000 urte, giroa, Oiartzun inguruan biziki hotza zen. Garai hartako lehen gizakia eizetik bizi zen. Harrapatzen zituzten orinek, bisonteak, pasauntzek eta bar, hori zen bere lanbidea. Hotza zalako giroa bere babesa aitzulotan aurkitu zuten. Horregatik sartzen ziren kobazulotan bizitzea, zu egin da haintxe bizi. Animali horiek harrapatu alde batetik eta bestetik batzutan margotzen zituzten aitzulotan eta hartxabaletan eta horrelako ezurretan. Ezurra hain zuzen Oiartzungo zulo baten aurkitutakoa da, Torres izeneko aitzulo txiki baten aurkitutakoa. Aintzinaren arnasa gugan dugu senti, gure sustraierroak zeinen urruti. Aitzuloko gizona dugu egun senti, arkaitz margo, bertso zahar, izanik ederti. Hoi herri maitati, hartzai bizitzezti, bakezko barruti. Herrizar bat garela, pentsatu beti. Izozte garaia bukatuta ondoren, laster etorri ziren neolito garaiko aurrerapenak. Alde batetik, etxeratu zituzten abere batzuk. Lehen ehiztari izana, hartzai bihurtu zen. Zeramika edo lurrontzik ere ordu sortu ziren. Orduan ikasi zuen gizakiak buztine lantzen eta lurrontziak egiten. Handi pixkoatea hasi ziren metala ere manejatzen. Brontzea lehendabizi eta burdine gero. Brontze garaikoak dira hain zuzen trikuarriak. Oiartzun bertan bada bat, Altzibartik goraxego, trikuarri bat. Hilotza hantxe lurperatzen zuten. Los handi batzu jarri, gainen estalki bat eta hantxe lurperatzen zuten hilotza. Ondoren, burdinen aroan, ez zituzten lurperatzen lehen bezala, baizik eta lehendabizi erraitzen zuten hilotza. Eta errautxek sartzen zituzten mairu baratz baten erdi-erdin. Batzutan, kutxe txiki baten sartuta edo lurrontzi txiki baten sartuta. Lehenengo mendera heldu gara, Jesukristo jaiotzen garaira alegia. Hain ezaguna dugun Ergoingo Arditurriko meategia, bertako biztanle baskoiek erromatarrak etorri aurretik dagoeneko ezagutzen zituztenaren susmoa dago. Hala ere, erromatarrak izan ziren mearen ustiaketari gogorrekin ziotenak. Burnia, zilarra eta berunaren inguruan ofizio eta lanpostu berriak sortuko dira. Eta etengabeko segidan, gaur egungo fundizio aurreratuenetaraino iritsiko gara, bidean mehatzaile, mineralurtzaile, olagizon, errementari, fresadore, modelugile, mekanikari eta antzeko ogibideak ezagutu ondoren. Garai hartakoak dira Oiartzun izenaren lehenengo aipamenak. Geografo erromatar eta greziarrek, Oiaso, Olearso, Olarso, Oidasuna, honelako leku izenak erabiltzen zituzten gure lurrak mapetan izendatzeko. Kanbo eta itsaso aldeko urre minerala erabiliz gero, Arditurrira edo Aiako harriaren ingurua etorri ziren. Hemen zilarra ateratzeko asmoarekin. Lan hori egiteko hemen bildu ziren milaka lagun. Eta milaka lagun horien artean, aizkolariak, egurrak hartzeko, garraiolariak,
Meatzariak eta meatzariekin batera urtzaileak eta sukaldariak eta horietakoak egiteko gizonak eta zergaitik ez zurgin arotzak eta kirtenak egiteko eta mailuak konpontzeko eta gero etxebizitzak egiteko hemen seguro erriska bat egongo zela garai hartan. Bizilekuen aztarnak, aitzinako bizilekuen aztarnak, orain arte ez dira topatu, nire ustez betelan eta zabor pila horien azpian daudelako. Eta horiek duela denbora gutxi osatu dira. Ostean dagoen minazulotik ateratzen zen minerala urtu ondoren, zilarra atera ondoren, Erromarako bidea hartuko zuen seguro. Eta bide hortarako bi aukera daude, edo Pasaiko portutik atera, edo Bidasoa aldeko irtera hartu. Eta pentsatzen dugu, Oiaso aldean, Irun aldean, eman diren, edo aurkitutako portuaren aztarnaren bidez, Bidaso aldetik aterako zela hemengo zilarra. Ongi ezagutzen dugu bai meagintza. Lanpostuetan zaharrenetakoa dugu eta familia askoren bizi iraupenerako beharrezko diru iturria izan da. Oiartzuar asko eta asko aritu da Aiako harriaren erraiak zulatzen. Bertatik tonaka mineral ateratzen, bertako eta oletako labeetan urtzen eta trenez Pasaiko portura garraiatzen. Baserri giroa nagusi izanik, industriarentzako lehen gaiak ere ez dira Oiartzunen faltatu. Arotzi nahitzen nintzen soldado den bodenin, kiarra inta, ze falta zen lanoa. Gio tolba egiten da, mendi ezpelian, hori kargatzeko butuk, hori eurrez egin genition. Burno dena, haik ez zuten beste egatea. Eta horiak irit egintatitzen zuztela denboitan. Ate duen, generu gehin ate duena, blenda izan du da. Blenda, hori da, zinka egin zuten horrekin. 160 euro lamineru, jazten zuten, ate inanin. Horra lerra. Gaur ez da, ez esketi horrekin. Erdi Aroan, Oiartzunen, bigarren aldaketa handi bat sortzen da. Gizona, goiko mendi bailaretatik beko bailareta jesten da, eta lurrak okupatzen hasten da. Hau da, ezaugarririk garrantzitsuena Erdi Aroan Oiartzunen. Sortzen ditu lehendabiziko asentamentuak defensarako ezaugarri markatu batekin, sortzen dira instituzioak, hau da, konsejuak, eliza, kaliak, eta bestaldetik sortzen da industri inzipiente bat, jaiotzen den industri bat. Hau da, meagintzaren ondorioko burniolak behar duten egurikatza, txondarrak, basogintza, eta lehen aipatutako kaleetan sortzen da komerzioa, ikasketak, dendak, dirua, eta gaur egun ezagutzen ditugun gauza gehienen
oinarriak. Erdi Aroan eta beranduago ere bai, Oiartzunek izan duen lanbiderik nagusiena eta jenderik gehiena hartzen zuena Burniolako langintza izan zen. Burnigintza Oiartzunen goiztiarra izan zen, eta ez da harritzekoa. Erromatarren garaitik zetorkion meagintzaren ezaguera eta eskura zituen minerala, basoa ikatza egiteko eta nahikoa erreka uraren indarraz baliatzeko. Oiartzungo Burniolagintzaren garrantzia bi momentutan agertzen zaigu. Lehenengoa, 1328 urtean, Alfonso XI eskutik, Oiartzungo eta Irungo olagizonei Burniolen forua eman zitzaienean. Eta bigarrena, 16. gizaldian. Itxura denez, garai honetan, olagizonek foruetan oinarriturik abuso asko egiten omen zituzten. Zuhaitzak edonon bota, zergak ez ordaindu, eta sarobeak zabaldu herri lurretan. Beraz, 1514ean, lege berriak etorri ziren arazo horiek arautzeko. Interesgarria da jakitea, Oiartzunen garai hartan 9 Burniola zeudela martxan. Ola batek, bertako eta inguruko lanetan 100 pertsonari lana ematen ziola jakinik, esan daiteke biztanleriaren kopuru handi bat olei esker bizi zela. Ejemplu bezala, Oiartzunen aipatu genezazken lekuak hauek izango lirateke. Lehendabiziko beheko bailarako asentamentuetan, Pagoa eta Garbuno dorretxeak, ezaguna da esaera aldesko. Baita ere, Iturruzko torrea, Oiartzabal handi, Arbide, Makutso, eta bar. Instituzio aldetikan, aipatu beharra dago, Oiartzungo 4 kaliak bezala ezagutzen zirenak. Altzibar, Iturriotz, Elizalde eta itsaso aldera Orereta. Baita ere, Eleiza eta Kontzejoa. 3. atalian industrialdean, aipatu beharra dago, Burnioletan, Olaberriako Burniola, Kontzejoarena, subastan ateratzen zena. Olaitz berri, Olaitzola, Aranburuko Burniola, eta bar. Karobien sorrera Erdi Aroan koka dezakegu eta ikazkintzarekin batera bailarako aktibitate nagusi bihurtu zen. Karea, etxegintzarako eta nekazaritzarako beharrezkotzat jotzen zen, eta Oiartzun izango dugu karearen esportatzailea. Gauza handirik ez dakigu Erdi Aroko baserriez. Hala ere, garbi dago, Oiartzungoak baserri sakabanatuak zirela eta haziendaren inguruan antolatutako baserriak zirela. Izan ere, haziendak eta etxabereak egunero jan behar du eta honek belardiak eta soroak etxe inguruan edukitzea eskatzen du. Nekazaritza ez da izan gure baserrietako langintza bakarra, nahiz eta etxerako hainbeste egin beharra izango zuten. Gari, baba, arto txiki, gero etorriko dira Ameriketatik arto, patata eta bestelakoak. Hala ere, gure artean nekazaritzak izan duen eraginik handiena 18. gizaldian eman zen. Azkoitiako zaldunen liburuetan azaltzen denez, garai hartan Bizkaia eta Gipuzkoan 3 bat ugaritu ziren baserriak. Behin berrin gaude. Hau da, mendiko baserri batean.
herria urruti dago, ordu terdi behar dira ona etortzeko, eta hemen jende batzuak bizi dira eta bizi izan dira. Oso importantia da holako baserri bat ikustia eta horrek alintzera ematen digu zer izan zen garai batean gure baserria. Hau da, orain dela 200 eta 250 urte inguru hortan, baserriari berrikuntza bat ekartzen dio, batez ere labantzak. Eta labantzaren oinarria esango duke, bitera ekarriko nuke. Batetikan, lurra lantzeko modua egiten da, bigarren berriz lur horreni mejore batzu sartzen zaizka, ongarri batzu sartzen zaizka, eta ongarri horiek dira batetikan karea, eta bestetik berriz gorotza. Modu horretan, lehen mendilaneko ustuak zienak, jende berri bat mendilan lanian hasten da, lanien bakarrik ez bizitzen ere bai, eta horrela baserri asko berritu zian, o baserri berri asko egin zian, guk hemen dagoen hau bezalakuak, hau da, behin berri bezalakuak. Umiak baino. Urrutiko baserria, bere oinetan mendia, zerurantz beti jarria, baso nabarrez inguraturik bera bakarrik txuria, izartxo zoragarria, zerurtikan eroria, baserri maitagarria. Ikusten dezuten bezala, baserriaren etxiaren barruan gaude. Eta baserri bat biziko baldin bada, guk nahi digun garai horten behintzat oso importantia zen, etxe on bat edukitzia. Aztutzen dira garai hortan, itxolak eta mendiko txagolak, etxe on bat bihar zen. Eta ikusten denez hemen etxea ona da. Ez berri eta eleganti dago, baitzik toki asko duelako. Alde batean daude jendea eta persona bizi diren tokila, gauden tokieu. Gero, goien berriz ganbara, hau da, baserrian egiten zian, nola esango nuke kosetxeko zilean bildu eta neurako gordetzeko tokila, eta behaldian berriz, oso importantia baita ere, ukulua guk ella deitzen geniona. Bian gauten ziren alde batean behiak eta beste berriz artilek. Eta era horretan, bizitzen zen baserriko jendia, lagun artia, zango duke dena batien bezala, batetik bizi lagunak, eta bestetik berriz haziendak. Behin berri bezalako baserriak oso importantiak izan zian, herriari beste arnas bat emateko, beste bizibide bat emateko, eta horrela, kanpora joaten zian gazte batzuak, asko etzin izango batzu behintzepai, herrian gahatzeko modua izan zuten, eta herriari beste indar bat ekarri zioten. Beaz, baserriak garai hortan, ondela 250 urte, oso importantia izan zen eskolarriarentzat eta oihartzunentzat.
Oraindik hil nahi ezinik dagoen mende honetan, lan munduak egin duen bilakaera gizakiaren historian eman den azkarrena, eraldatzaileena eta iraultzaileena izan da. Iraultza berez, aurreneko mendean hasi bazen ere, 20. mende honetan gertatu dira aldaketarik handienak. Oiartzungo bailarari dagokionez, aldaketa horiek zerbait beranduago gertatu dira, baina ez dira horregatik bertako biztanleen bizitzari erasan gabe geratu. Inguruko herrietan ondo errotua zegoen iraultza industrialaren borborrak setiatua, hemen beste lekuetan baino gehixeago iraundu ohiko bizimoduak. Mende honen hasieran, bailara honetako lan mundua baserriko eta lehen sektoreko jardueretara mugatua zegoen. Jende gehiagorekin zerbitzuen sektorean eta gutxiago industria sektorean, arditurri mehatzen inguruan eta artisautzari lotuta. Teknikaren aurrerapenak zirela eta eredu ekonomiko eta sozial hori ahitua zegoen eta ezin zitzaien biztanleen beharrei erantzun. Oreretako industriak eta Pasaiako portuak edo Donostia eta Irungo zerbitzu beharrek bultzatu zuten jendea herritik kanpora lanera joan zedin. Horixe da Oiartzungo lan munduaren egoera duela 60 urte. Gero eta pertsona gutxiago bizitzen baserritik soilik, eta oreretako fabrika eta portuaren hurbiltasunari esker, bilanbide izatera behartuta zeuden. Baserria eta fabrika. Gure industria porrot egin zuen, eta lehenengo ondorioa izan zen lan gabezia, oso handia. Hortik aurrera bai lan merkatua eta bai gure gizartea aldatu egin dira. Lan merkatua, adibidez, enpleo berriak, enpleo esfinkoak dira, enpleo prekarioak, eta batez ere enpresa txikietan, zerbitzioetan, ondorioa gizartean, adibidez, gure gazteak, gure jente gazteak, beste pentsamolde bat dauka. Bere bizitza ikusten dute prekaridaden barruan. Ez bakarrik prekaridadea lan merkatuan, baita ere gizartean. Ipetzetan dut azkenean aldaketa oso sakona eta oso handia izan da. Oiartzunen toki askotan gertatuk den bezala, teknologi berrien garapenarekin, sektor produktiboaren garapenarekin aldaketa askoak eman dira azken hamarkadak hauetan. Lehenok industriak gune zehatz batzuetan kokaturik zeuden, eta milaka langilek lan egiten zuten. Teknologi berri horien garapenarekin ikusi dugu kolako atomizazio produktiboak eman dela, eta enpresa askok sortzen jundira. Eta hori da hain zuzen ere gure herrian gertatuketakoa. Oiartzunen enpresa askok etorri dira, enpresa askok sortu dira sistema produktibo horren garapenarekin. Gainera, enpresa horiek arlo askotakoak dira eta batik bat merkataritza da gure herrian ikusiketakoa. Hori da unionetan emandakoa eta horrik ere eman behar zailok erantzuna.
Azken urteetan gizon emakumeen eguneroko bizitzan ezagutu diren aldaketak aurreko mendeetan ezagutu direnak baino bortitzagoak izan dira. Oiartzungo bizitza ere aldatu eginda, eta ez dakigu ondo nola gelditu gurpil zoroa. Langilearen egoeraren hobekuntza, sendagintza, kultura, hezkuntza, gizarte laguntzak, garraioak, guztia hobera aldoa? Merezi aldu erronkak. Pixu balantza batean neurtu beharko genituzke aldekoak eta kontrakoak. Baina egia da erosotasun guztiak arazorik gabe hartzen joan garela. Eta behar bada gu ez ginateke hain erraz zaharren bizimodura ohituko, haiek gurera ohitu diren bezala.